Kaixo, nik Bal naiz, 14 urte ditut. Gehiegikeria badirudi ere, alfombra lantegi batean lan egiten dut. 12 orduz egunero. Ia rupiari lortu gabe. Beste ume askorekin. Ez duzu uste lantegitik alde egin beharko genuela? Ez dakit. Niri beldurra ematen dit. Niri ere. Bai, nik ere beldurra dut. Beno, ni banoa hemendik. Zato zona, nola zoazela uste duzu? Ilobira zoaz! Ilobira eraman nau, betirako, baina atera behar dut hemendik. Ilobitik alde egin dut, eta fabrikatik ere! Jupi! Libre naiz, baina orain beste ume asko salbatu beharra dauzkat, nire egoera beran daudenak. Badakit! Ume langileen askatasuneko fronterarekin jarriko naiz harremanetan, eta...